PP Ciudadanos datozkigu beraien beste obsesio batekin. Aurreko astean etorri zitzaizkigun RGIarekin eta oraingoan okupazioarekin. Egia esan, Maroto Sotosalbosera bidali genuenetik diskursoa findu dute, zibilinoagoa da, suabeagoa, baina aurreko astean entzun ziren zenbait ideia xenofobiatik nahiko gertu, eta oraingoan, eta hemen baino kalean egiten ari diren sinadura bilketan eta kanpaina horretan entzuten ari digara zenbait hitz aporofobiatik nahiko gertu. Aporofobia edo pobreziarekiko, pobreekiko ezin ikusia eta batzuetan gorrotoa. Uste dugu hori dagoela okupazio kasu gehienen atzean, pobrezia. Eta pobreziarekin batera bi fenomeno inmobiliario. Etxebizitza sozialen gabezia eta etxebizitza hutsen gehiegikeria. Eta hori ez dugu bakarrik guk esan zuen Zerda Institutoak 2017an. 3 faktore horiek daudela okupazioaren atzean. Pobrezia, etxebizitza sozialen gabezia eta etxebizitza hutsen gehiegikeria. PPek bere proposamenean, lehen puntuan, zeharka bada ere okupazioaren fenomenoa etxebizitza faltarekin ere lotzen du, baina nahiko modu bitxi batean gure ustez. Esaten du etxe faltagatik bazterketa egoeran dauden personak babestu egin behar direla, baina ez dute esaten zen norabidetan, ez dute ez da neurri bat ematen norabide horretan. Eta benetan uste dugu okupazioaren atzean pobrezia, etxe sozialen falta eta etxe hutsen gehiegikeria baldin badago, 3 faktore horietan lan egitea dela okupazioa txikitzeko modurik efektiboena. Alegia, pobrezia eta bazterketa soziala txikitzeko neurriak sendotu behar dira, etxe sozialen eskaintza handitu behar da, eta etxe hutsen gehiegikeria borrokatu behar da. Helburu argi bat edukita, ez egotea inor etxerik gabe, eta ez egotea etxerik inor gabe. PP ordea, Konstituzioko 33. artikuluaren betiko irakurketa interesatuarekin datorkigu. Badirudi ez direla gai artikulu osoa irakurtzeko. Zeren 33. artikuluan esaten da jabego pribatua existitzen dela bai, baina horrek mugarri bat daukala, funtzio soziala eta interes orokorra. Alegia jabego pribatua existitzen da beti ere zerbaiten funtzio soziala kolokan jartzen ez den bitartean. Eta okupazioaren fenomenoaren atzean, askotan ia gehienetan dagoen espekulazio inmobiliarioak etxebizitzaren funtzio soziala kolokan jartzen du. PP eskuinzale eta neoliberalak funtsean defendatzen du etxebizitzak truke balio bat daukala, beste edozein merkantziak bezala, eta ezkertiarrok defendatzen dugu etxebizitzak bereziki erabilera balio bat daukala. Eskubide subjektiboa den heinean. Ideia hori ere badator, PPek bere proposamenean aipatzea ahaztu duen Konstituzioaren 57. artikuluan. Etxebizitza duin bat disfrutatzea eskubide bat da, eta lurzorua arautu behar da espekulazioa saiesteko. PPek nahiago duelako dena nahaztu, pobrezia beste behin ere kriminalizatzeko. Nahiago du okupazioaren alde ilunena azpimarratu eta exageratu, beldurra eragiteko. Askotan, okupazioa ez den zerbait, allanamientoak edo etxeetan indarrez sartzea adibidez, okupazioarekin nahita nahaztuz. Eta arazoa artifizialki puztu arren, egia dena da Euskal Autonomia Erkidegoan 2019an bakarrik egon zirela 200 okupazio. Eta datu hori oraintxe bertan eman dute Kongresoan uztailean. Alegia, 1.360.000 etxe bizitzetatik Euskal Autonomia Erkidegoan bakarrik egon dira 200 okupazio. Gainera jetxi egindako purua 100%, eta honek ez dauka pandemiarekin zerikusirik aurretik izan baizen. Beraz, kuantitatiboki huskeria bat da. Horrek ez du eragiten segurtasun falta. PPek eta Ciudadanosek benetan nahi dutena da espekulazio inmobiliarioa blindatzea. Esandako Konstituzioaren 57. artikuluan esaten denaren kontra. Hori bai dela hainbeste maite duten Konstituzioaren aurkakoa. Eta jendearen segurtasuna da defendatu nahi duguna guk. Etxebizitza duin bat edukitzeko segurtasuna. Eta ez bankuek, ze okupatutako etxeen 170 dira bankuenak, eta putre funtsek
etxe bizitzarekin espekulatzen jarraitzeko segurtasuna. Guk esaten nahi dugu ez dela simplifikatu behar arazo honekin. Gure zuzenketako lehen puntuan esaten dugu okupazioaren fenomenoaren atzean ondo bereiztu beharreko errealitate ezberdinak daudela. Eta azken boladako kaso batzuetan mafiak atzean egon arren, gehienetan etxe bizitza eskuratzeko arazoa dagoela. Hala ere, ez dadila gure posizioa gaizki ulertu. Okupazioak ez du izan behar etxe bizitza iraunkor bat eskuratzeko soluzioa. Horregatik, esaten dugu, gure zuzenketaren bigarren puntuan, okupazioa txikitzeko modu nagusia dela etxe bizitza politika publikoak indartzea. Etxe bizitza sozialen eskaintza handituz, bereziki alokairukoa. Zentzu horretan, gure zuzenketaren hirugarren puntuan, eskatzen diogu Jaurlaritzari etxe bizitzara dedikatutako aurrekontu guztiaren 100% joan dadila edo eraberritze integraletara edo alokairura. 2015ko etxe bizitza legeko 7.4 artikuluak eskatu bezala eta Jaurlaritzaren gobernu programak ere agindu bezala. Bide batez, EH Bilduren ekimenezko antzeko mozio bat, onetsi zen beste egunean Gasteizko udalean, ze kasualitatea PPren abstentzioarekin. Eta horrekin batera, uste dugu Jaurlaritzak EAeko udalei gogorarazi beharko liekeela bete behar hori, etxe bizitza aurrekontua alokairura bideratu behar dela, behar hori ere haiena dela. Ze badakigu hau ez dala betetzen ari zenbait udaletan. Ulertzen dugu hau PPrentzat, Ciudadanosentzat uskeria bat izatea, baina gogorarazi behar zaio etxe bizitzaren legearen aurka bozkatu zuen arren indarrean dagoela. Azkenik, eta etxe bizitzarekin legearekin ere lotuta, uste dugu azken hilabete luzeotan aprobatzear dauden 3 garapen dekretuak behingoz onetsi behar direla, etxe bizitzarako eskubide subjektiboarena, bizigarritasunarena eta bereziki etxe hutsena. Azken dekretu hau, etxe hutsena, bere biziko garrantzia daukalako arazo honen testu inguruan. Helburu daukalako etxe bizitza guztien funtzio soziala bermatzea, etxe hutsak ere merkaturatuz. Beraz, PP udalez udal saiatzen den bitartean etxe hutsei jartzen zaizkien IBI errekargoak bertan bera uzten, EH Bildutik uste dugu oso garrantzitsua dela etxe hutsak behingoz deklaratzen hastea, kanona esartzeko eta unea iritsiz gero, baita alokairu fortzosoa aplikatzen hasteko ere. Lehen esan bezala, inorrez etxerik gabe, etxerik ez inor gabe.